Ba, besterik gabe hasiko gara Mikel Oterorekin, dela EH Bilduko parlamentaria eta bueno, bere garaian ere frakinaren aurkako ekintzailea. Ondoren Isa Alvarezek itzingo du, ekologista zen akzioneko edo ekologista martxaneko kidea dela eta azkena izango da Odei Rodríguez dela Sukarroria kolektiboko kidea. Esan behar da Mirene Begiristain ere etorri behar zuela, baina azken momentuko ez behar batengatik, ba ezin izan duela bertaratu eta bueno, ba horregatik ba hiru islari baino ez ditugula. Orduan besterik gabe Mikel, ba zure txanda. Vale. Entzuten da ondo, ezta? Bueno, ose, jende pila gauden, eh? Ederki. Gara ez tabai da mamitxu bat, edo mainguru mamitxu bat egitea lortzen dugun denon artean. Lehenik eta behin eskarrik asko gonbiteagatik eta bereziki gonbiteaz haratago eskarrik asko eta zorionak bueno, ba, irautza txikiena kanpadaren bigarren edizioa gauzatzeagatik, ezta? Nik oroitzen dut, ez da, ondula, horren beste urte, frakinaren aurkako mugimenduan geundenean, 2015an frakanpada egin genuen, eta badakit, larrutik badakit, zer suposatzen duen horrelako espazio bat, eztabaida eta ideen elkartrukatzeko espazio bat ahalbidetzea. Bazegoen gidoi proposamen bat, pixka bat gure ponentziak edo gure parte hartzeak planteatzerakoan, ba, pixka bat neurrien inguruan, ze neurri hartu ditzakegun instituzio desberdinetan, instituzioetetik kanpo, ze mobilizazio egin behar ditugun, ze alternatiba marraztu behar ditugun, ze arrisku eta ze aukera ikusten ditugun, eta inkluso ze hortzemuga, etorkizuneko bizitzarekiko ze hortzemuga aurre ikusten ditugun. Nik uste dut eztabaida guztiak mamitsuak eta egin beharrekoa direla, nik noski ez ditut hemen soluzio magikoak jarriko, eraikitzen doan prozesu baten baitan sartu behar dugulako, baina iruditzen zitzaidan, ba, hausnarketa, egin beharko hausnarketan, ba, elementu horiek sartu behar baldin baditugu, neurri eta alternatibetara joan aurretik, alternatiba eta neurriak plano desberdinetakoak gainera, eta inkluso saioaren izenburuari atxiki zaizkion mehatxuak eta erronkak horien bihurgunetan sartu aurretik, krisi ekologikoa bera zer den, pixka bat akotatu eta testu ingoratu beharko genukela, ea lenguai amankomun bat lortzen dugun, edo minimo batzuk lortzen ditugun errelatuaren aldetik gero horren gainean eraikitzeko, ezta. Eta iruditzen zait, eta manoa harira, iruditzen zait krisi ekologikoa hitz egiten dugunean, eta beraz alternatibak zeri alternatibak eskaini behar dizkiogunean, eta ze plano desberdinak eman behar dizkiogunean, ba, garrantzitsua dela krisi ekologikoan bi aspektu nagusiri arreta jartzea, ezta? Alde batetik, aspektu kuantitatiboak mai gaineratu behar ditugu, aritmetikoak edo esango nuke, orain azaltzen dut, eta beste batetik, kualitatiboak edo interpretatiboak edo aztertu beharko genituzke, ezta? Iruditzen zait, erronkak, ze erronken aurrean gauden ulertzeko, egoera neurtu beharrean gaudela, ze egoera oso berezi batean gaude, ze horrek ere trantsizioak egiterako orduan eta baliabideak trantsizio bidean jartzerako orduan, ba, neurketa horiek garrantzia izango dutelako. Baina hori ez da izango nahikoa. Ze trantsizioa ez da izango bakarrik krisi ekologiko hori begira, ez da izango bakarrik ordezkapenak, ez da azken aldian asko entzuten da ordezkapenei buruz, adibidez energiaren arloan, ba, baliabide fosilak energia berriztagarriengatik ordezkatzea, ez da. Eta hori ere egin beharko da, noski, baina hori ez da nahikoa izango. Ze gaur egun jasaten ari garen egoeran, ba, arrazoi, egiturazko arrazoi batzuk eta bilakaera batzuk kapitalaren funtzionamentuari lotutakoak ere badaudelako. Eta krisi ekologikoa gainera gurutzatzen da edo bide gurutzae batean gauden, non beste hainbat krisien estandarekin batera etortzen ari den. Eta nolabait ere krisi ekologikoak egiten duena da beste prozesu asko ere
azeleratu edo esango genuke, ezta? Osea, bere baitan krisi ekologikoaren aspektu desberdinak bata bestearekin azeleratzen dira eta gero krisi sozialari lotuta edo nolabait esaterren kapitala eta bizitzaren arteko talka, egiturazko talka horretan gertatzen ari diren bestein bat krisi, eh? Erreproduzio sozial eta bizitzarenaren inguruko talka hori dena nolabait ere elkarre elikatzen dela eta gauden bidegurutze honetan gauden korapilo hori ez dugu askatuko bakarrik aspektu kuantitatibo batetik, baina oso kontutan eduki beharrekoa da. Niretzako hori da lehendabiziko hausnarketa importantea eta krisi ekologikoaren kuantitatibotasun hori edo aritmetika hori begiratzerakoan nik uste dut naiz eta beti ere zientzia neutrala ez den eta hori argi eduki behar dugu eta horri interes batzuk badauden, ba nolabait ere nazioarte mailako ekimen zientifiko desberdinek, batezen nazio batuek bideratu dituenak, hor arreta pixka bat jarri behar dutela. Ez da, nik hiru zientzia ikerketa esparruen ondorioen inguruan hitz egingo dut, oso labur bada ere, baina importantea iruditzen zait. Ez da, lehenengoa da, IGBP edo ezagutzen dena nazioarteko geosfera eta biosfera programa bere garaian Cumbre de Río edo deitu zen horretan martxan jarri zen, baino gero berandutzen joan zen eta azkenean 2015ean etorri zen ikerketa honen ondorioa, ezta, hemen 9 parametro neurtzen ziren nolabait ere gure bizitzaren maila planetarioan edo gure bizitzaren iraunkortasuna neurtzen zutenak, ezta. 9 parametroak ez dituta aipatuko, baino bai importante iruditzen zait azpimarratzea ja 2015-ko ondorio argiak zeudela, nolabait ere gure bizi sistemak edo iraunkortasunik ez duela oso agerian uzten duela. Eta lau elementu klabe dira eta horiei begiratu beharko diegu etengabean, ezta? Alde batetik CO2-aren isurketak, hau da, aldaketa klimatikoa eragiten duten isuriak, beste batetik biodibertsitatearen galdera azeleratua, edo batzuk deitu duten bezala 6. estintzio masiboaren hasiera, nitrogeno eta fosforoaren zikloaren apurketa, eta horrek ere ondorio asko izango ditu. Nik uste dut Isak gero gehiago hitz egingo duela honen inguruan, eta lurraren erabilpenaren inguruako iraunkortasun falta edo jasangaitasuna edo. Esango dute, nolabait ere iraunkortasun falta definituz edo interpretatu behar dugu bizitzaren erreproduzioa bera ahalbidetzen ez duen prozesu bat bezala. Beraz, egoera iraunkor gabe batean edo iraunkortasun faltadekik bizi gara gaur egun, ezta. Gero, eta hori 2019 urtean atera zen beste nazio batuetatik etorritako beste programa baten ondorioz, IBES edo biodibertsitatearen eta zerbitzu ekosistemikoen nazio batuen panelaren ikerketa, 2012 jarri zen martxa eta 2019 atera zen, badugu euskal zientzialari bat Unai Pascual hor tartean ere egon dena, eta honen inguruko albisteetan, eta ez dakit, ez naiz gehiegi entretenituko, albisteetan dut ikusteet hor nahiko plazaratuak izan zirela, nola milioi bat espezie estintzio bidean dauden, eta barreztan, nola bitere, honekin batera naturak ahalbidetzen dizkigun edo eskaintzen dizkigun zerbitzu ekosistemikoak, hau da gure bizitza posible egiten dutena, berriro ere, nola bitere, arrisku larrian daudela, ezta. Eta gero agian famatuena, nazioarteko aldaketa klimatikoaren panela IPCC-a edo esaten duena, eta pixka bat, beraien zenbakien inguruan, nolabait ere, plangintzak egiten saiatzen ari direnak, edo Parisko akordioa, eta beraiek pixka bat kalkulatu dute, 1,5 graduetara iristen balima bera aldaketa, temperatura aldaketa, edo bitik pasatzen balima gara, arazo handiak izango ditugula, eta beraiek pixka bat azaltzen dituzte, zientzia aldetik, zenbait gertakari etorriko direla, eta etortzen ari direla, ezta, muturreko fenomeno meteorologikoen gehiago edo zuntxakorragok etortzeko aukera gehiago, ikusten ari garen bezala, edo itxasuanen igoera, nola baitere, mendeetan zehar irango duen prozesu bat, edo
beraiek ere, beraien ikerketen ondorioz edo pixka bat, nolabait ere, isurtzeko gelditzen diren zehobi aurrekontuak mundu mailakoak edo ere ba, pixka bat fintzen dira. Baina, eta nik uste dut hemen importantea dela baita ere, beraiek azaltzen digute nola azaldu ditudan kontu guzti hauetan eta batzuk gehiagotan, ba ikusten da nola iristen ari garen tipping point edo ez dakit, ba, aldatze momentu batetara, ez da? Momentu klabe batzuetara, eta hor badaude tipping point batzuk, ba, izotzaren desagerpanerekin zerikusia dutenak, permafrostaren ba, urtzearekin eta horrek ekarri dezakeen metano isuriarekin zerikusia duenak, edo korronte termoalianoaren zera ondorioak, gelditzearen arrazoiak, pixka bat ikusten dela badaudela faktore batzuk determinanteak izan daitezkenak, eta faktore horiek ba, hausten ari dira edo hausteko momentu horretan gaude, ezta. Nik uste dut beste hainbat kontuaren neurtu behar direla edo oso horreta handiarekin begiratu behar ditugula. Hau da, krisi ekologikari begiratzen baldin badiogu behintzat, ba, pixka bat, energiaren inguruko neurketak ere importantea dira, ez bakarri zenbat kontsumitzen dugun, baizik eta baliabideen aldetik zer geratzen den, horrek ere hainbat prozesu bideratzen dituelako edo martxan jartzen dituelako, eta batez ere baliabide fosilen agorpenaren inguruan ari naiz. Baita ere, mineralen inguruko neurketak garrantzitsua dira, ze krisi ekologikari aurre egiteko aldaketak proposatzen ditugunean, aldaketa materialak ere proposatu behar ditugu, eta aldaketa material horiek ere muga oso zehatzak eta oso handiak dituzte. Eta nik uste dut baita ere, beste neurketa batzuk ere garrantzitsua direla aztarna ekologikoaren inguruan, hau da, ze egoeratan gauden, manola baita ere naturak bere autorreprodukziorako edo reprodukziorako duen gaitasunaren gaindik zenbat kontsumitzen ari garen, hau da, ze puntutaraino gainkarga ekologiko batetara presionatzen ari garen planeta, eta hori ere neurtu daiteke, eta horrek ja analisi horre gainera ematen digu pixka bat lurreratzen dizkigu orokorrean ba, mundu mailako kontuak izan daitezkenak, ezta? Eta hor ardura zehatzagoak topatzen hasi gaitezke, ba, jendarte bezala, ezta? Nik uste dut gero refleksio hauek Euskal Herriatzen ditugunean, garrantzitsua dela, gure metabolismo sozial eta ekonomikoak ze material behar dituen, ze aztarna ekologiko duen, ze isuri duen, eta guzti horrekin nolabait ere, ardura, jendarte bezala, ardura berezitu batzuk jartzen dizkigula, gero, justizia klimatikoari buruz edo justizia medioambientalari buruz hitz egiten dugunean, ipar eta hego arrakala horren inguruan ere hausnartu behar dugulako, ezta? Ez naiz gehiago luzatuko hemen. Garrantzitsua da baita ere esatea, dena, elkarrekin lotua dagoela, nola baita ere puzle konplexu bat osatzen duela, eta aldaketak, edozein esparrutan aldaketak proposatzen ditugunean, beste esparru batean aldaketa batzuk eragiten dituztela, ezta? Adibide berdinekin jarraitzagatik, ba, baliabide fosiletan oinarritutako energia sistema bat, ba, energia berriztagarrietan oinarritutako beste batetara egiten bali madugu, baliabide material batzuk beharko ditugu, horiek erabiltzen baditugu ere horrek eragin batzuk izango ditugu, eta beste muga batzuetara iritsiko gara, ezta? Beraz, dena elkarlotuta dago, eta nik uste dut, titularra, ez da titularra izango, hitzaldi honetan baldin bazaudete, baina titularra izan beharko lukela. Guztia kontuta, modu sasi objektibo batean, ze neurtzen dugun kontuetan ere, nolabait ere gure begiradak baitaren norabide bat inprimatzen du, baina argi dago, talka norabidean gindoa zela, eta nolabait ere planetaren mugekiko talka hasia dela, eta inkluso talka horren eraginen buelta edo, etorri dela, ezta? Nolabait ere, gure sistema sozial eta ekonomikoak eragin dituen naturaren inguruko kontraesan horiek, hau da, naturatik baliabideak hartu eta naturara bere hondakinak bota, nolabait ere, denborarekin lotua dagoen ba, bomba derrelojeria bat edo osatu duela, eta bomba derrelojeria hori nolabait ere lehertzen ari dela, eta gure metabolismo sozial ekonomiko horretan edo gure sistema horretan edo
sekulako ez dakit nola esan, lurrikara sortzen hasi dela. Eta lurrikara hori edo lurrikara horren lehendabiziko olatua bakarrik sentitzen hasiak garela, ezta. Beraz, eta bigarren kontu bat nik uste garrantzitsua dena da, nahiko argi geratzen ari dela, eta, bueno, naiz eta nolabait ere incertidumbreari zati bat edo parte bat utzi behar diogun, ze zientziak eta hori nazioarteko aldaketa klimatikoaren panelak ba escenarios de probabilidad edo horrekin jokatzen du, ez, aukera desberdina daudela, baina argi dagoena da etorkizunean baliabide natural askoz ere gutxiagoekin egin behar degula gure bizitza, egin beharko degula gure bizitza. Hau da, gure jarduerak esfera material askoz ere txikigoa erabili beharko duela, eta gainera, ez hori bakarrik, baliabide gutxigo izango ditugulako, baizik eta orain arte egindakoaren ondorioetara adaptazio bat edo egokitzapen bat egin beharko dugulako, eta gure baliabide batzuk asko, gero eta gehiago, egokitzapen horretara erabili beharko ditugulako. Hori ere importantea da, nolabait ere, da batzen diren kenketak, ezta? Osea, kentzen diogu alde batetik eta beste aldetik ere. Beraz, erronkari buruz hitz egiten dugunean, krisi ekologikoari begiratzen dugunean, nahiko argi dago erronka aritmetikatik begiratuta dela, ba nolabait ere, karga planetarioaren baitan sartzea gure esfera materiala. Hau da, gure bizitzan erabiltzen ditugun materialak planetaren kargaren barruan sartzea, ezta? Baina ez da kontu aritmetiko bat. Oso importantea da eta hemen karga politikoa edo sartu behar diogu. Ze askotan, orain, leku oso desberdinetatik, ba nolabait ere, bueno, mezu desberdinak etortzen ari zaizkigu, esan ez, bueno, ordezkapen batzuk eginda, egokitzapen txiki batzuk eginda, sartu gaitezkela planetaren karga almenaren barruan, ezta? Pixka bat kapitalismo berdetik edo hori izango da helburua edo hori izango da izaten ari da errelatuaren muina edo funtsa, ezta. Baina uste dut mugen baitan sartze hori aritmetikoki bueno, nik uste dut argi dagoela ezinezkoa dela gaur egun daukagun sistemarekin, baina ez da bakarrik kontu aritmetiko bat, ezta. Besteak beste, eta nagusiki, esango genuke, nolabait ere, ba, hazi edo desazi gure ekonomia hazi edo desazi egiteko botoia ez delako existitzen. Ezta? Ez dago botoi bat, non esaten den orain, baliabide material gutxiagorekin egingo dugu gure bizitza, ze azkenean gure mundu sistema logika baten baitan dagoelako, ezta? Kapitalaren baitan dagoelako. Eta nik uste dut hori, behin eta berriro azpimarratu behar dugula, bestela azten zaigu, eta errelato emantzipatzaile bat egin behar balin badugu, nik uste dut parez pare jarri behar dugula kapitalaren funtzionamentu edo kapitalaren dinamika, eta kapitalaren baitan azken finean benetako edo azken soluziorik ez dala gongo azpimarratzeko, ezta. Ez dakit nola noan denborarekin. Ba, 18 minutu, bueno, vale. Ba, ez di denbora maten ni padios, esan nahi nuen na esateko, baina, bueno, gero eukiko ditugu aukera gehiago. Pixka bat sistemari edo gure logikari edo azkenean kapitalak eragin duen edo ekarri duen mundua antolatzeko sistemari begiratzen balin badiogu, nik uste oso importantea dela, pixka bat muinean dauden kontu pare bat azpimarratzea, ezta? Kapitalak akumulazioa behar du. Ez da exactamente berdina akumulazioa eta azkundea. Nik uste dut hor eztabaida batzuk nasten ari garela azken aldian, baina akumulazio bat behar du. Akumulazio horrek noski azkundea dagoen momentuetan askoz ere hobeto funtzionatzen du, bale? Azkundea egoteko edo akumulazio hori egiteko errekisito batzuk edo behar dira, ezta? Alde batetik natura behar da, baina ez natura edozein modutan. Natura merke bat behar da. Natura bat non baliabideak hartzen ditugun, gero, kapital metaketaren zirkuitoan sartuko ditugun baliabide horiek, eta
Eta bueno, eta gauzatuko dun, eta erreprodukzio, kapitalaren erreprodukzio gurpil hori mantentze jarraituko dugu. Baina, egitura bere egituran, kapitala badu arazo bat, eta da, merke behar dituen natura hoiek diot, naturak egiten dituen lanak, eta kapitala kontatzen edo kontabilizatzen ez dituenak, ba, naturak fotosintesiaren bitartez egiten duen lana, edo eskaintzen duen energia geologikoa milioika urtetan akumulatua, adibidez baliabide fosilak, edo baliabide naturalak, mineralak, eta bar. Guzti hori, ez du ordezkatuko. Bale? Eta hori klabea izango da. Eta hori batzen zaio, kapitalak bere funtzionamenturako behar dituen beste hainbat natura merke edo lan merkeekin, ezta? Lan esparru ere hor sartuko genuke, eta bere joera izango da, gero eta gutxiago edo ahalik eta gutxien ordaintzea hartzen dituen zerbitzu desberdinengatik. Ez nahi sartuko hemen gehiagik, gero nahi badezue, ez da baidan, jarraitu dezakegu, baino hemen ziklo batzuk nabarmendu ditzakegu. Eta ez da izaten ari hau, kapitalak izan duen lehendabiziko krisi ekologikoa. Zer nahi dut, zuk kapitalaren metaketaren fasean sartzen baldin badituzu produktuak, zenbat eta gehiago sartu merke edo doainik diren neurrian, zuk akumulazioa hobeto egiten baldin baduzu, orduan eta joera gehiago izango duzu guztia aprobetxatzeko, bale? Guztia aprobetxatze horretan, erritmoa altua baldin bada, eta makineria ondo olioztatuta dagoen bitartean, erritmoa ona izaten da, ba gero eta arazo gehiago jartzen dizkiozu, ba bizitzaren erreprodukzioari edo erreposizio tasa hori, ezta? Hori gertatu da kapitalismoaren astapenetatik, ez? Ingenio azukareroetatik eta bueno, hasierako kapitalismoak ja nolabait ere tierra quemada edo politika bat erabili zuen, hau da hartu, erabili, erre eta gero urrengo bat. Beraz, hor muga bat dago. Kapitala beti mugarekin jolastu izan du. Nolabait ere iritsi denean, lehendabizi egiten du aprobetxatzen duenean, baldintzak, fisiko, materialak, bizitzaren baldintzak kaskartzen direnean, akumulazioan trabak gertatzen dira, eta akumulazio trabak gertatzen direnean, ba, nolabait ere, soluzio bat edo aurrera bide bat topatu behar du. Beste leku bat, hau da, beste baliabide batzuk, eta bar, hau da, beti mugak aurreraka eramaten ditu, bale? Claro, gertatu dena da, baliabide fosilak aurkitu zirenetik, nolabait ere, akumulazio horretarako potentzia izugarria azizela. Vale? Eta orduan, ekonomiaren tamaina, hau da, valorizatzen den ekonomiaren tamaina, askotan biderkatu da. Biderkatze horrek efektu asko izan ditu, baina besteak beste izan da, nolabait ere, kapitalak muga guztiak, planetaren muga guztiak gainditu dituela edo iritsi dela leku guztietara. Orain arazo bat dago, eta aurretik esan dut, aurretik apuntatu dut, vale? Eta da, naturatik hartutako doako zerbitzuiek hartzea eta erreprodukziorako baldintza kaskartze horretan, ba orain arazoa nolabait ere akumulatzen joan zaio, vale? Azken akumulazio ziklo haundia hasi zenetik, Bigarren Mundu Gerra ostearen inguruko ba azkunde, 50 urtetako azkunde horretan, egon zen momentu bat non ba errendimendu hiek jisten hasi ziren, vale? Eta claro, akumulazioak berdin jarraitzeko, ba nolabait ere beste esparru batzuetatik jan behar du. Nolabait ere kanibalizazio prozesu bat ematen da. Neoliberalismoa azkenean ekonomiaren finantziarizazioa, neoliberalismoa eta bizi baldintza sozioreproduktiboaren kaskartze hori nolabait ere errendimenduen jetxiera konpentsatzeko edo izan da. Eta gaur egun instalatuak dauden prekarizazio orokortu hau ere hortik dator. Hala ere, hori nahikoa izan gabe, orain arazo larriago batean gaude. Eta beraz horregatik askotan esaten da, krisi ekologiko honek, krisi multidimensional baten baitan sartu behar dugula, eta azkenean orain egon gaitezkela kapitalismoak buelta eman ezineko krisi batean, ezta? Edo krisi, epokako krisi batean edo.
Horren aurrean, 5 minutu. Bueno. Bai, liatu naiz. Bai, eske, claro, ez dakiz puntaraino gauza hauek ja osnartuak dituzuen eta orduan, pixka gehiago azaldu nahi nituen, ezta. Honen aurrean, bidero gurutze handi batean gaude, osea talkan orabite batean gaude, kapitala ere bera ataka batean dago eta ordun soluzio desberdinak ari zaizkigu edo horrelatu desberdinak proposatzen ari zaizkigute, ezta. Alde batetik badago nolabait ere negazionismoak jarraitzen duena, hau da, ez begiratu, osea perspektiba, epe motzerako perspektiba edo epe motzerako interesak dituztenek, ba, saiatzen dira. Esto ya es casaco. Vale, hori da, 5 minutuko abisua. Nolabait ere, negazionismoaren baitan sartua egon daiteke, hor badaude interes zehaz batzuk gaur egun, ba, irabazi handiak sortzen dituzten, ba, sektoreak eta ezer aldatu ez dadin indarra egiten dutenak, badago ikuspuntu pragmatikoago bat, nolabait ere denbora gehiago irabazi nahi duena, logika, akumulazio logikarekin jarraitzeko aldaketa sakonagoak edo etorri behar dutela, ikusten ari direla, baina sistema bera auzitan jarri gabe, hau da pixka bat kapitalismo berdearen etorrera edo hor kokatu dezakegu, vale? Eta hor ikusi dezakezuen nola enpresa handiak eta hor adaptazio bat edo greenwashing bat edo egiten ari diren, pixka bat egoera berri hori egokitzapen hori egiteko. Nik uste hori datorrela bat, ba, pixka bat mantentzen saiatzeko garapen eredu honekin jarraitu dezakegula, ez? Non jende asko edo kabitzen den, hau da, nolabait ere bakeak egingo ditugula naturarekin, atzetik logika, ez? Azaldu duan logika hori egongo ez baliz bezala. Baina, badago beste korronte bat nik usteet eta hori osoadi begiratu behar duguna, eta da, pixka bat irtenbide autoritarioa, ez da? Nolabait ere, errealitatea agerian uzten ari da, ba planeta honetan ez gara lakabitzen gauzak horrela egiten baldin baditugu, eta hori susumo bat da, osea, jendearen, edozeinen, jende arruntaren bizitza baldintza materialak kaskartzen ari direla, eta perspektiba edo hortzen muga gehiago kaskartzea izango dela, eta nolabait ere desasosegu bat dago izartean. Eta karo, hor errelato fuerteak berreskuratzen ari dira. Amaia Perez Oguzkoek izaten du errelato de los hombres fuertes, ezta? Trumpismoa edo Bolsonaroat, edo bueno, Espainiar estatuan ere iristen ari da, ezta? Nolabait ere, esaten duena, ez, egia da, ez gara denok abitzen. Ez gara denok abitzen, beraz, esklusio batetara joan behar dugu. Eta hor, ez, orain arte, kapitalak implizitoki garatzen zituen violentzia desberdinak, emakumekiko, klase violentzia, arraza violentzia, violentzia koloniala, violentzia militara, ta. Bale? Nolabait ere, erdi ahaldik eta eskutuen gauzatzen zen violentzia hori, orain autoritarismoaren bitartez hori modu argian etortzen da, ezta? Emilio Santiago Muñoz esaten du, eta niri asko gustatzen zait, azkenean el dilema principal de la situación actual es que en un mundo de recursos menguantes o aprendemos a compartir a una escala sin precedentes o tendremos que aprender a matar a una escala sin precedentes. Beraz, dilema Hitler edo esaten du baita ere, ezta. Eta nik uste hori oso garrantzitsua dela, ze oso sailkatua dagoen sistema batean, non privilegio erlatiboak dauden, eta guk orokorrean privilegio erlatibo horiek ere gozatzen ditugu, nola baita ere. Ez, ongizate estatu bat badaukagu, bueno, zuria gara, batzuk gizonezkoa gara, eta bar, ezta. Ba, nolabait ere, horren kaskartzaren aurrean, bueno, gotortze bat etorriko da, ezta. Eta politika, migrazio politikan, nik uste dut, ez naiz horretan sartuko, baina migrazio politikan hori ja dagoeneko oso agerian gelditzen da, ezta. Edo baliabidekiko praktika neokolonialak eta bar, ezta? Eta horrein transizioa egiterakoan hori ere oso kontutan hartu behar dugu. Beraz, iruditzen zait, eta ja beti bezala, alternatiben partean ezin naiz sartuko, egin dudan
ba, sarrera luze honen ondorioz, baina behintzat, iruditzen zait argi uki behar dugula, gure lana zein den, zen nik hainbat proposamen nituen, pixka bat alternatibak eta nondik joan behar duten, bueno, ba, alternatibak, ba, jake jende asko gauden, ba, jende gehiagoren artean, ba, joango gara marrazten. Baina ez dugu, argi izan behar duguna nik uste da, krisi ekologikoaren garai hautan, krisi ekologikoaren baitan, egia dela, baliabide gutxiago erabiliko dugu mundu batetara goazela, baina klabea kapitalaren logikatik edo kapitalaren esferatik aldentzen nolabait ere errelato askatzaile bat jendarte osoarentzako, hori ere garrantzitsua iruditzen zait, hemen bereziki ez da irautza txikien eran akampadaz hitz egiten dugu, irautza txikien akampadaz eta irautza txikiez hitz egin behar dugu, baina jendarte mailako datorren esklusioaren aurkako errelato askatzaile bat behar dugu. Beraz, nolabait ere, Nancy Fraserrek esaten duen bezala, errelato kontrahegemoniko bat eraikitzea dagokigu, eta hor gure zorua edo gure minimoa izan beharko luke kapitalaren funtzionamentuaren damnifikatuekin aliantza bat eginez. Gero, gustatuko litzai, hemen utziko dut, gauza asko daukat, nik uste eta asnarketa bat egin behar dugula Euskal Herrian ekologismoaren berkonfigurazio baten inguruan eta barritz egin behar dugula, gero uste ma diazue, la beste tarte txiki bat amaieran itzingo dugu. Venga, eskerrik asko. Zagatzen, ez da, hau duan ni, ba, ibili naiz asteretan edo Suitzako referenduma apur bat aztertzen, hortik zenbait lekzio lortu nahian, edo zenbait galdera gitzienez ba, hemendik ere ze erantzun eman edo krisi ekologikoari edo, ez da? Eta nik gehien bat aspektu politikoan edo zentratu naiz, bueno, lehen Mikeleko zondo azaldu du aspektu zientifikoa edo kuantitatiboa, baina krisi honek lehen berak ere esan duen moduan ba, aspektu politikoa dauka gehien bat, ez da? Aspektu zientifikoa gehiago ondino ez dugula guztitzen dezagutzen, baina, bueno, ba, haukagu marko nahiko egoki bat, baina orain falta dena da, ba, erantzun politikoak edo zeran egituratu politikoki, ez da? Eta duan, bueno, lehen Isaac azaldu du apur bat Suitzan gertatutakoa, ez da? Suitzan planteatu zen klima aldaketaren aurkako lege bat joan den urtea amaieran, uste dut urrian onartu zela, ez da? Eta, bueno, Suitzan ba, nahiko sistema demokrazia parte hartzea daukate, oso referendumetan hori erduta. Eta duan, lege hori aurkesterakoan, ba, bueno, ja agertu ziren hor bi iniziatiba edo publiko, lege horren aurka referendum bat planteatzeko edo. Alde batetik, industria fosilek abiarazi zute kanpaina bat suaion razonable, izenarekin, o seamos razonables, gaztereraz. Eta hor zentzu zen sartuta, ba, alde batetik petrolerak, hor asko, etxe bizitzen asko berotzen dira gasolioaren bidez, eta duan gasolio instalazioak egiten zituen enpresa, kotxearen industria ere bai, patronala bera ere, hor batu ziren, baina gainera era publiko baten, eta montatu zuten referenduma aurrera eramateko komite bat, ezta? Eta bestalde batetik ere, ba, eskerreko zenbait sektoretik, Grève du Climat, ba, Friday for Future mugimenduaren Suitzako egituraketatik, gehien bat egitura frankofonotik, Romaniako partetik, ere, ba, bueno, kritika bat egiten ditzaion legeari, eta hoiek ere sinadura bilketan hasi ziren. Sinadura bilketa hoiek, arrakasta izateko edo referendum bat egin behar izateko lege horren inguruan 50.000 inguru lortu behar dira. Eskerretik planteatzen zen oposizio horrek ez zuen inundik inora emaitza hori lortu, 7.000 sinaduretan edo gelditu ziren, baina hori lobby fosiak edo planteatutako referendumak, esken finean referenduma berdina zen, osea, bere sinadurak biltzen ziren, baina bueno, bakoitzak bere bidetik batu zituen, bai lortu zuela gainera bikoiztuz behar zen kopurua erreferenduma aurrera erbota, ez da, 107.000 uste duzinadura lortu zituztera. Eta, bueno, hortik aurrera planteatu zen, ba, erreferendumaren kampaina eta bar, eta erreferenduma izan zen, ekainak amairon uste dute, ustaiak amairon orain zanetzetan, no? Uste dute ekainak amairon izan zen. Eta, bueno, zertan zetzan edo lege hori, zeintzuek, ba, ez duten lege hori, bueno, nik apura erreferendumaren ari da, referendum dago una mantalla da, guk hemen teorizatzen ditugun gauzak, ez da, ba, zelan egin aurre krisi ekologikoari, zelako tantzizioa ekologikoa planteatu, zein darrekin planteatu tantzizio ekologiko hori.
Claro, referendum batek egiten duena da hori kristalizatu. Hor, derrigortuta zaude, indar guztiak, gizarteretan duen, ba, klase sozialak, lobiak, eta bar, mundu guztia derrigortuta dago posizio bat hartzera. Odan, oso adibide argia da, nik uste, edo oso adibide baliogarria, ikusteko zer gertatu daiteken estenatoki horietan, da, momentuz daukagun lehenengo horrelako adibidea, ezta? Eta gainera adibide nahiko zuzena azkenan bosketa batean amaitzen delako, ezta? Eta da nor, ze hiru bloke zeuden, ezta? Bueno, lehenengo azalduko dut igual apuran legea, zertan zetxan, ezta? Legea gehien bat, zerga indirektoetan oinarritzen zen, planteatzen zen, ba, zerga bat hegazkinei, zerga bat petrolioari, bai kotxea mugitzeko, baita ere etxeak berotzeko petrolioari, eta gero uste dut, ba, beste erregai fosilei ere planteatzen zela, ez dakit, gasari edo hor ja galtzen naiz. Eta gero zer planteatzen zen, bueno, zerga hauek indirektoak direnez, eta beraz oso regresiboak direnez, egingo duguna da, zerga horietan lortzen den diruaren parte bat, bueltatu biztanleriari, era guztiz ekitatiboan, ba, apurat errenta basiko moduko batean, edo ez da orduan. Hor biltzen zen diru guztiaren euneko iru eta zeia, bueno, bi eren, petrolioko zerga marutako bi eren, banatuko zen gero Suitzako biztanle bakoitzaren ba, parte proportzionala emanez, eta hegazkinen kasuan lortzen zenaren erdia. Eta gero, hortik soberan gelditzen zena, ba, planteatuko zen, ba, fondo klimatiko baterako edo, ba, etxeak berriztatzeko, fueleko berogailuak, berogailu elektriko bihurtzeko, kotxeen berrinkuntzarako uste dut ere, hor ja, karo, fondo horiek, bueno, ez egon oso zehaztuta, zertarako izango zin. Eta, bueno, hori zen lege nagusia, baina gero ere, badago beste faktore importante bat, lehen Isak planteatu dena, karo, erreferendum hau, esen bera bakarri planteatu, karo, ez egon erreferendum bakarra egun horretan. Gero basonen, lehen Isak aipatu dituen beste bi erreferendum horiek. Erreferendum batean planteatzen zen zuzenean, pestiziden erabilera debekatzea, eta beste batean hori, esen debekatzen, baina dirulaguntza agrikolak baldintzatzen ziren pestiziden erabileraren arabera, dut. Eta gero, bueno, gero, enbaitxak astetxakon ikusiko dugu horrek ere eragin bat izan zuela, ezta? Eta, ze indar mobilizatu ziren, edo ze hiru bloke bere izi ditut nik apur batera igual ez oso zehatza, baina, ze nik ere Suitzako realitatea bezut askorik ezagutzen, baina, bueno. Hiru bloke nagusi edo bere izi ditut nik, alde batetik negazionismo fosilista edo egia da, negazionismo berri baten moduan planteatzen zela, hemen komite honetatik, lobby hauek osatutako komitetik. Gero, politikoki ukizuela ba, Suitzako eskurmuturreko alderdiaren babesa, dela, bueno, Suitzako alderdi handiena, eneko gota boste, eneko gota mar bote inguru lortzen ditu. Eta hor planteatzen zena zen, bueno, egia da, klima aldaketa estitzen da, bai, baina, claro, alde batetik, planteatzen zena da Suitzak oso oso pisu txikia daukola klima aldaketan, orduan, claro, Suitzatik ezin dela planteatu hori galditzea. Beste alde batetik planteatzen zen, konponbideak izan behar dira, konponbide teknologikoak, hori dela bidea, ba, hazkunde ekonomikoa bultzatzea, eta horrek, innovazio teknologikoak harreko duela, eta ba, horrela lortuko dela, ba, ez dakibu esan dozela, klima aldaketari aurre egitea, ezta? Eta gero, karo hori zen euren planteamendua ekarra publiko du, baina gehien bat, euren planteamendu politiko, euren garaipena lortzeko bidean egituratzen zuten estrategia zen, ba, zenbait herritar klase edo lortzea euren esparrura eruatea. Eta esken hori, osatu zutena zen bloke lobby fosila, ba, karo, lobby fosila bera bakarrik ez da uneko berrota marren altzen. Eta hori horretarako, ba, bueno, egituratu zuten estrategia bat, ere referenduma plantatu zutenen utxunetan, utxunak oso ondo erabiliz, referendum hori irabazi alizateko. Eta gehi mazetan oinarritzen zen, ba, landa munduan eta mendi aldean, hor berezketa hori egiten dute Suitzan, antza denez, hor babesa lortzea. Txeka, osakatzen zen, zer gain direktu hauek egia da gero banatzen zirela nolabait, orduan, bueno, apur bateko banaketa bat egin zitekela, gero saltuko nahi zorren kritikan, eskerratik egiten kritikan, ba, bueno, basego nolabaiteko banaketa, baina, osakatzen da, zu Zuritzeko zentroan bizi bazara, edo Gineberako zentroan, ba, kao, zuketuzuko txerik behar, beroketa igual bloke batean bizi zara, beraz, beroketan ere gutxiago gastatuko duzu, eta igual ja, etxe berriago bat izango da, eta badaukazu beroketa elektrikoa. Ba, karo, demagun zu bizizalera, hor, ba, Alpeetako mendietan edo, kotxea behar duzula, igual, hiru ordu laur den, jeisteko erosketak egitera, edo lanera joateko, do, dana dalako orako, orduan hor zu gasto asko izan diego ikiko duzu, orduan, hor bain, neurri hauek bain markatzen dutela argi eta garbi, aldea, iriak eta landa ere muen artean. Eta hori oso ondo esplotatu zuen lobby fosilistak bere kanpainan. Gero ere, nahiko apelazio egin zioten, ba, dendari eta bar, bueno, gehien bat,
kotxea behar duten ofizioi edo ba ogi saltzaileei, fontaneroi eta bar, hori ere nahiko batzen zuten euren kanpaina, ezta. Ta bueno, hori zen bloke negazionista edo garaia atera zena gero edo bueno, gero astatuko dugu hori. Zein zen beste bloke bat? Banik ekologismo liberala deitu dut, egia da lehen basuek kapitalismo berdea deitu diozuela. Ba, gau, nik uste, nik kapitalismo eta nik mantenduko nuke gehiago sistema ekonomiko egitura liburuz beragitarakoan, eta nik uste dut politikoki, bueno, nik nahi uste dut ekologismo liberala edo liberalismo berde edo ere deitzen di orain liburu bat atera du asturiano batek edo. Eta duen, hor, bloke horretan zeintzuk zeuden. Ba, marko parlamentarioko alderdi gehienak, bakarrik hori, ba, eskuin muturreko alderdi hori kenduta, eta gero, ba, eskerreko alderdi txiki batzuk kenduta, ezta, ba, hor zeben, ba, liberalak, liberal berdeak, kristianodemokratak, partido sozialista, berdeak, oie guztiak, erreferendumaren alde zeuden, era publikoan gitzienez. Eta, ba, euren kampaina nun oinarritzen zen, ba, bueno, egia esan ikusten nahiko irabazitxate ematen zutela kampaina, orduan etxela kampaina oso garatu bat izan, baina, bueno, gehien bat, ba, hirietan zeukaten euren babeslekua edo ez da. Eta azkenengo bloke bat zegoen, esker ekologista edo igual kasuetan izquierdismo ekologista deitu alzaio edo, euren posizionamendua den gaitik edo. Eta duan, hau planteatzen zuten alde batetik zen, legea ez zela nahikoa, eltzeko Pariseko akordioaren betetzera. Ba, kalkulatzen zutelako 1,50 bakarrik murriztuko zirela emisioak 2050erako, eta eurek planteatzen zuten gitzienez 1,50 bat lortu behar zela. Eta gero ere planteatzen zuten ez zela lege justu bat, ezta? Eurek gehien bat asko aipatzen zuten, ba, finantzak legetik kanpo edo gelditzen zirela, ze karo, ba, bueno, lehen izak ere aipatu duen ez lege, baina, bueno, hor ere, hainbat, beste hainbat multinazionalek ere suitzan daukate euren etxea edo. Eta bertako bankuek adibidez finantziazioaren bidez eragiten duten CO2 emisioak edo, ba, dira, suitzak berak eragiten duena 40. Odan, bueno, eskeratik egiten zen kritika, ba, hori, ez zela sektore finantzieroa kontuan hartzen. Gero ere, ba, zerga indirektoen injustizia planteatzen zuten, ezta? Osea, eskeran, bai, egia da, zerga hoiek, nolabait, aberasasunaren banaketa txiki bat bai eragingo zutela, baina, klaro. Hemen lehen apurat Mikelek esaten zuen Emilio Santiago Muñoren hori, ezta? Ba, paradigma aldatu behar dugu. Orain arte, bueno, gehien bat, bigarren mundu gerra ostean, kapitalismo fordistan, aberastasunaren banaketa planteatzen zen, ba, beti gorantza doan banaketa baten, ez da, doan. Beti, aberastasuna gorantza baldin badago, bueno, ba, banaketa apur bat egitearekin, badirudi nahikoa dela, edo hori planteatzen zuen sozialdemokraziak, ez da? Ba, zerretatzen da, orain, orain daukagun estenatokia dela, aberastasuna berantza joango dela. Oan, karo, hor, banaketa txiki bat egitearekin gauza gutxi lortzen da, eta hori adibide praktikotan zer esan nahi du. Bazuk, hegazkinari ipintzen baiozu, 30 euroko zerga bat, bidai bakoitzari, horrek, hilabetan 10.000 erazten duen bati ez dio eragingo bere bizimoduan inolako aldaketarik. Bai, errenta igual apurra dago itxituko dio, eta apurra transferentzia errenta bat egongo da errenta basua, baina, karo, errenta basua daukon batek, igual bai ezin dugu duela abioiz bidatu, ez da, orduan hor bai, gertatuko dira, portaera aldaketak, herritar klasetan, langile klasean eta bar, baina elite, egia da, elite gero eta txikiago batean, ez da inolako aldaketarik eragingo. Orduan, hori ikusten dugun olait, orain arteko politika liberalaren eta sozialdemokrazia beraren ere mugak, aberastasunaren birbanak eta bat eragiteko, etorkizuneko estenatoki honetan, gero eta uskurtze estenatoki honetan, edo ekonomia uskurtzen joango den estenatoki honetan, ez da. Eta, bueno, horregaitik, esker ekologistak, bueno, sektore batek, ba, gehien bat, alderdi trotskista eta maoistetatik, gitzi gura bera botoen 2% edo lortzen dutena hauteskundetan, ba, deitu zen, hasiera baten, hori lehen aipatu da moduan, saiatu ziren kanpaina egiten, referenduma lortzeko, eta ben ja, referenduma lortu zena, eure plantez zuten argeta garbi, ezetzko botoa. Gero gara beste sektore batzuk, ba, adibidez, ba, klimaen aldeko grebaren sektore germanofonoen erabakia gehien bat izan zen, ba, lege honetan ez bustitzea, txegero, bueno, lehen azturte komentatzea, baina beste referendum bat ere zegoen egun horretan bertan, lege antiterroristarena, eta duan, bueno, eskerreko zenbait sektore egon ziren, ba, lege horren
kontrako kanpaina gehien bat sartuta. Eta da, bueno, iru sektore hauek genituen, eta zein izan zen emaitza? Ba, emaitza nahiko estua izan zen, eta ba, 51,5 batekin esezkoak irabazi zuen. Claro, emaitza hain estua izaten, gainera, ba, gara matza benetan, garantzia emateari, esker ekologistaren posturari. Ze, claro, ba, igual euneko iruko alde egon izan balitz, edo esango nuko, bueno, euren posturak ez du eraginik izan, baina, claro. Inkesta postelektoraletan ere agertzen zen, eseskoa boskatu zuten euneko biak, eseskoa boskatu zuela legea zelako nahikoa edo klima aldaketari aurre egiteko, beraz, ikusten dugu justo, iaia, matematiko era perfektoan, esker ekologistaren posturak edo biratu zuela referenduma eseskora, ez da? Orduan, claro, plantatu dugu ya pinza estrategia kasu honetan estrategia egokiena izan zen. Claro, nik ulertzen dut ere, esker ekologistak ez zuela nahi bere burua ikusi defendatu beharrean neurri liberalak, ez da? Baina, bueno, hori da lehenengo galdera, ez da? Berse posizionamendu hartu behar dugun neurri liberalen aurrean, ez da? Hoi defendatu guk guztiz alde egon ezaren eta regresiboak izan arren edo horren aurka ipini horrek eragin alduen arren, igual, ba, atxerantzea egitea, eta, ba, faltaz egun denbora apur hori, ba, are apurragoa bihurtzen, ezta? Eta duan, hortik, eta, bueno, gero ere, azkenengo galdera, ja, igual, urrengora salto egiteko, egizan gauzatxu jan ditut, baina, bueno, gero buelta gaitezke horretara. Zen, ere, honek, erakutsi zuen, bai, esker ekologista, kasu honetan, justo, berak eukizuela balantza, baina, bueno, bere pisua ere nahiko eskasa izan zela, orokorran ez da behitan, ez da esela kapaz izan abotz propio bat eukitzeko edo. Eta horrek garamatza, ba, Mikele plantezitzen galderatako batera edo, eta zelan egituratu mugimendu ekologista, ez da? Claro, beste mugimendu batzutan agian galdera hau, ba, nahiko zuzena da erantzuna da nahiko erresa, ez da? Ba, langileen mugimendua zelan mobilizatuko dugu, ba, bueno, ba, langileen gana joko dugu eta langileak antolatuko ditugu. Feminismoan, ba, emakumeen bidez egituratuko dugu, antirrasismoa, ba, rasismoa sufritzen duten pertsonak, antolatuko ditugu, ez da, baina ekologismoan, claro, zein da ekologismoaren oinarri sozial edo zelan egituratzen dugu mugimendu ekologista bat, ez da? Ba, nik uste du Suitzako adibidea ikusita, claro, ekologismoa ja gaur-gaurkoz gainera gauden estenatokean, hor bereizketa bat eman behar dela, eta ja, ekologismoa itzen behar dugu, adjetiboren batekin edo, ikusteko benetan, ze sektoretara joko dugun, gizarte ekologiko bat edo garatze aldera, ez da? Hora de batetik egongo zen ekologismo liberala, horren astu zaidala komentatzea, claro, ekologismo liberalaren bazen artean ere bazuden burguesiaren zenbait sektorez, claro. Lehen Mikelek esan duen bezala, ba, claro, burguesiaren edo elitaren sektore batzuk konturatzen ari dira, ba, zelan planetaren limite biofizikoak editzen ari garen, eta horrek epertainera kapitalaren metaketan beran eragin oso larriak eukiko dituela, ezta? Eta gero, bueno, Suitzaren kasu konkretuan ere, azken finean, ba, Pariseko akordio betetzea edo garrantzitsua da Suitzaren txako, azkenan Suitza da Europa Batasunak inguratutako herrialdea, eta konbeni zaio, geopolitikoki, ba, harreman honak eukitzea Europa Batasunarekin, eta horretarako, ba, bere nazioarteko konpromisoak betetzea, ezta? Baina, bueno, era globalean, gehien bat hori ikusiko genuken burgesianen sektore bat, bai dagoela, kezkaduta krisi ekologikoaren gaitik, eta beste sektore batzuk ere hemen kokatzen direnak, igual, nahi dute, ba, zehozer lortu hortik, ezta? Hemen Iberdolaren kasua izango zen, igual, argiena, ezta? Eta hori izango zen ekologismo liberala hor badauka, ba, base burges hori, eta gero, ba, klase ertainetan, gehien bat Europa mailan, ba, eukiduela nahiko indar, ezta? Ba, hirietako klase ertainetan, bai, lortu nahiko errotuta egotea, ba, Alemania baten, Belgikan, Holanda, nagien bebai, ezta? Herrialde nordikotan. Eta hortik, jo, ba, beste ekologismo atera doingo nuke salto, ba, ekosozialismoa edo ekologismo soziala deitu dezakeguna, ezta? Eta horren nire ustez zeregin behar duena, edo ekologismo popularra ere deitu dezakeguna, ba, horren oinarri soziala zein izango zen, ba, historikoki sozialismoarena edo langile mugimenduarena izan dena oinarria, eta, bueno, beste hainbat gizarte mugimendurena ere, ezta? Eta izango zen, ba, hoiek sortu duten hortzimuga emantzipatzaile hori egituratzeko kapazaren mugimendu bat sortzea, baina, karo, beti ere, kontuan hartuz, munduaren limite biofizikoak, ezta? Tauan, karo, zin izango zen oinarria, baina ikustu dut, hor, egin bat dugun galdera, zin da ekologismo sozialen edo ekosozialismoaren oinarri zuera, eta zelan egituratuko dugu hori, ezta? Baina, karo, hor, Europan ere, arazo nahiko potolo bat daukagu, eta segetatzen da, ba, bueno, ja espalditik, baina gehien bat, bigarren mundu gerra ostetik, hemen, desarrollismo frankista ostetik, segetatzen da,
ba, Europa mailako langile klaseak hein handi batean euren ongizatea eraiki dela imperialismoaren bidez. Ba, imperialismo bidez, ba, bai erregai fosilak Europara ekarriz, mineralak, okela, bueno, danetariko produktuak Europara ekarriz, eta horrekin, ba, bueno, ba, langile klasea, ba, baldintza egoki batzuetan mantenduz, ba, politikoki ere lasai egon dadin, ezta hori da, ba, posgerrako kontzentzuan Europa mailan planteatu zena, ezta? Egia da, neoliberalismo, bueno, hori joan dela erosionatzen, baina, bueno, ondino gaur-gaurkoz, Europako langile klasearen kontsumo energetiko, okel kontsumo, kontsumo materiala, mundu mailan sostengagarriak izateko behar dugunaren gainetik dago. Orduan horrek arazo politiko oso oso larria dakar. Ze hori zer izan daiteke? Balean planteatzen zen etorri daitekeen autoritarismo horren oinarri materiala, ezta? Lehen eta bigarren mundu gerren artean zen izan zen fasismoaren oinarri materiala. Ba, langile klasea eta goi burgesiaren artean bere burua hor gero eta txikiago ikusten zuen klase ertaina, ezta? Ba, etorkizuneko autoritarismo honena izan daiteke klase ertain honi bera, baina langile klasearen sektore oso zabalak ere nahi dutenak mantendu euren bizimaia energetiko eta materiala. Gero eta insostengagarriagoa dena, baina, klaro, gero eta imperialismo basetiago batekin, ba, urte luzeagoz mantendu daitekena, ezta? Hor daukagun arazo politiko handia ekosozialismo edo ekologismo popular bat sortzerako orduan Europan, ezta? Eta horrek gara matza, ba, beste galdera batera, zelan egituratu borroka kulturala edo zelan... Karo, ze hori... Amar minutu. Amar minutu, bale, bueno, ja, gutxi bat ez dut. karo, ze hor, materialki ikusten dugu hori oso errez posizionatu daitekela fasismoaren alde, ez da? Baina, karo, hor guk eman behar dugun bataia da, bataia kulturala edo, kontuan hartuz ongizatea ez duela zertan lotuta egon gure kontsumo energetiko eta materialarekin, ez da? Berez, ez dago, ze... Segurazki, osea, bueno, ikusi dugu azkenengo urteetan Europa mailako langile klasearen kontsumo energetiko eta materiala gora joan da, urteetan zehar, ba, ongizatea gero eta txarragoa. Prekarizazio gero eta handiagoa, etxe bizitza lortzeko arazoak, osea, behar batzuk energetikoki oso gutxi behar dutenak gero eta urriago dira eta gero eta zehagoa lortzen eta sistemak berak bagara matza, ba, beste batzuen beharrera, ez da, ba, bueno, kotxe izateko beharra, telefono mobila eukitzeko beharra, internetera konexioa, ezta? Odan hor, karo, eman behar duguna borroka kultural bat, ongizatearen kontzeptua, alden enean, desmaterializatzeko Europako herri klasetan. Eraiki behar dugu, horizonte edo hortximuga emantzipatzaile bat, askozez kontsumo energetiko eta material txikiagoarekin, ezta? Horian ikuste, borroka kulturalean daukagun desafioa edo, hori zeran egitura dago, ba, bueno, soluzioak nik neuk orentzertan ezin ditut eman. Ba, bueno, beste adibide konkretu batera jo nahi dut nik, ere, bueno, Mikelek planteatzen ziguna, eta izan da pandemiak. Ez da, pandemia izan da sok bat, eta hortik ere zenbait lekzio atera ditzakegu, ez da, ba, ikusteko zelan erantzun dezaken gizarteak, datozkigun soken aurrean, ez da. Alde batetik, bai, puntu honen bat eukidu pandemiak egin bat hasiera batean, eta izan da, kontzentzu liberala edo, guztiz, bera jauzi zela, ez da. Bat batean intervenzionismo estatala, ba, bueno, gauza guztiz normal eta guztiz zilegia bihurtu zen. Eta berez, bueno, neoliberalismoan urteetako hainbat kontzentzu, ba, defizitetik joan da nazionalizazioetara arte, ez da, ba, hori ikusi genuen, ba, zelan, ba, Alemaniak, Italiak, estatu batuak ere intervenitu zituen zenbait enpresa erosuenan, ez da, eta orduan hor, bueno, kontzentzu liberala jauzi zen, ez da, gitzienez hilabete batzuetan. Baina gero ere beste alde ilunago batzuk edo agertu zizkigun. Hori igual Madrilen ikusi genuen eragienean azkenengo kanpaina elektoralen eta izan zen zelan, gure bizimodua mantentzeko mezu horrek edo lehengo bizimodu horretara bultatzeko mezu horrek zen nolako indarra daukon, ezta? Kasu honetan, bueno, restrikzio, osasun restrikzioetara mugatzen zen, ezta? Madrileko kontua. Baina horri oso horrez estrapolatu dezakegu, ba, eszenario energetiko edo klimatiko batzuetara, ezta, planteatzen digutenean, bueno, baina kotxea ezin dugu euki, edo okel kontsumoa jaitsi behar dugu, karo, hor, indar, ba, lobby fosilista lehen zenak, esan dezakena da, ez, guk mantenduko dugu hori, ba, bueno, ba, gero igual egin behar dugu, ba, interventzio humanitario bat Afganistanen, edo Libian, edo behar den lekuan, edo Bolivian, edo, ezta, hori ziurtatzeko, baina, bueno, guk bai, egingo dugu alden guztia mantentzeko bizimodu hori, ezta, tekusi dugu zelan mezu horrek, ba, indarra eukiduen, ezta?
Eta orduan, bueno, hori zen apunte txiki bat pandemiari buruz. Eta orain ja neurrietara joko dut. Eta esan badut ere neurriak oso gantzuk dira borroka kultural hori sostengatzeko, claro. Hori ere neurri material batzuekin etorri behar da, ezta. Eta nire ustez, neurri oso importantetako bat, gainera historikoki langile mugimenduan bertan oso errotuta egon zelako, da lanaldiaren murrizketarena eta lanaren banaketarena, ezta. Horrek, bai plantezen digulako, zaten digulako, bueno, bai, gero kontsumo energetiko gutxiago ikiko duzu, igual ezingo zara, ba, jo que se, Cancunera joan abioi ezu da, baina, bueno, eukiko duzu denbora libre gehiago, ze orain, ba, astean, hogeita amazortzi edo, bueno, orain jendeak igual, ba, bero eta bost hor du lan egin ostean, lan egin beharrean, ba, bueno, lan egin zuzu hogeita amar, ez da, eta, bai, gero kontsumo energetiko murtxiago ikiko duzu, baina, bueno, hori ba, zeo zer positiboa, nik uste, gainera historikoki, ba, langile mugimenduan eraketan, ez da sortzi orduko lanaldiarena, ba, bueno, horren nik uste indarra euki dezakela. Gero ekonomiaren berlokalizazioarena da nik uste dut beste faktore importante bat. Egia dena nik uste nuen pandemiaren ondorioz indarra pur bat hartuko zuena, baina momentuz ez dagoena oso debate publikoan. Ba, gaur, honek zer planteatzen duelako? Ba, alde batetik lanpostuak sortu daitezke edo mantendu gitzienez eta kontsumo energetikoa murriztu. Ba, adibidez, guk kontsumitzen dugun fruta, baldin badator, ba, Dimako baserritar batetik, etorri beharrean, Txileko makroproduzio batetik, ba, bueno, hor, kontsumo energetikoa murrizten dugu, ze fruta hori ez da garraiatu behar, eta gitzu gara hor, enplegu kontuan, bueno, gainera, produzio txiki bat baldin bada, segurazki, handituko dugu, ezta. Eta gero beste neurri bat, hau bai, nik uste dut zaila saltzen, baina, bueno, nik uste dut oso garantzua dena, lehen azaldu dugu liberalismoaren neurrien muga, ezta, eta sozialdemokraziarena hori. Hai, zerga indirekto hori, bai, gero banatuko dugu zerga indirekto, baina, claro, zerga indirekto batek berdin-berdin, injustizia batera egiten du, zen mugatzen ditu langile klasearen gauzak egiteko kapazitatea, baina elite horren edo goi burgesia horrena ez du inola zeren mugatzen, ez da, orduan, nire ustez bai planteatu behar dela, egual ez izen horrekin, baina arrazionamendu bat edo, ez da. Gu konstiente izan margara, etorkizunean, gero eta baliabide urriagoak egiteko ditugula, eta orduan, hori, era justuan, banatzeko, era bakarra, kontrol demokratiko, eta gero, banaketa, ba, razional bat da, ba, pertsonalako itxari, ba, bere beharren arabera, eta, bueno, dagoenaren arabera, banatuz, ez da, eta hori zelan egiten da, arrazionamenduaren bidez, hori, garo, zelan saldu, itz horrek arrazionamendua, garo, noiz bizizan dugu arrazionamendua, gerren ostean, eta, bar, orduan, imaginario kolektiboan, ba, lanaldiaren murrizketak abidez, ba, irudio beha dauka arrazionamendua, baino, ez da. Gero, praktikan berez, ba, nik uste, eraun batean saldu ezkero, benetan neurri justuena izan arren, ez da. Baina hor, pentsatu behar dugu apur bat zer egin, ezta. Eta hemen neurrietatik nik gehien bat planteatu nuen dilema edo lehen ere bota dudana da, ba neurri antisozial ekologikoen aurrean zer egin behar dugu, ezta. Adibidez, ba bueno, orain planteatu da, ezker gaina, hau oso, Suitzako kasu oso argia da, zemak egitzen, Ze, hor, planteatzen zena neurri liberalen barruan da, igual nik ikusi duan planteamendu justuena, gian, ze, bai egiten zen neurri zerga indirektoak, baina gero hori banatzen zen. Ahi ez Frantzian, egin zuten zuzenean petrolean zerga igo, eta listo, gero gira, txareko hori lotuzutera hori atzera botatzea. Eta gainera orain berez, Europar Batasunetik planteatzen ari da, haren neurri ondino injustuago bat, ekarriko duena nahiko, bueno, Europar Batasuna berak iragartzen duena, edo aurreikusten duena, nahiko erantzun sozialakiko duena, dela, orain arte, Europar Batasunaren neurri estrella edo klimataketari aurre egiteko zen, CO2 merkatuarena, ezta? Hor egiten zena zen, banatu enpresei, ba, CO2 izurketen eskubide batzuk, eta gero hor, ba, merkatu bidez, eurek erosi behar zuten, eta bar, ezta? Eta gero hori murrizten zihoan. Horain arte uste dut, bakarri zegoela martxan energiaren produksiorako. Merkatu hori, ez dakizu, bakizu. Baina, horain kontua, zabaldu nahi dutera, are sektore gehiagotara. Horain zabaldu nahi dute, garraiora, eta berokuntzara, hauek zer dira, gehien bat Suitzan, polemika handiena eragin zuten sektoreak, eta ez da. Eta horrez ere eragingo du, izango da, zer gain direkto moduko bat, baina, bueno, egia da, ikuse zina. Apur bat orain argindarrekin ja ikusten ari gara, ez da, ze. Azken hilabetetako igoera, bai, baldintzaten duen batean, ba, enpresen espekulazioak, gazaren presioen igoera, baina, claro, gazaren presioen igoeraren parte bat ere, badato zehobi merkatu egotatik, ez da, orduan, Europaratasuna berak aurre ikusten duena da, eurek planteatzen dutenarekin egingo dena dela, ba, garraioen presioa igo, beroketaren presioa igo, eta hor eurek ja ere aurre ikusten dute erantzun sozial bat edo. Odan, karo, horren aurrean zer
egin dezakegu guk, ezta. Hori gero igual ez da bidarako. Eta azkenik, bueno, azkenengo galdera zen hemendik 10-15 urtera, zer, ezta? Ba, bueno, nik irudikatu dudan panorama nahiko eskorra da. Eta ni ere neu nahiko eskorra nahi zere, baina, bueno, pentsatu behar dugu, garai txarragoetan bizizan garela, ezta? Ba, adibidez, ba, pentsatu dezago, ba, 1942 edo, ezta? Ba, Europa aia guztia Alemanian, Asian menperatzen zuela, ezta? Eta, bueno, ala ere, azkenean nolik txera menperatu gero, ezta? Orduan, garai ilunagoa bizizan ditugu, ezta? Eta orduan, hemen honen ari da, eta lehen planteatzen zena, ba, zelan, errelato fuerteak indarratzen ari den edo, nik uste guk aukere relato fuerte bat behar dugula. Eta orduan nik ere hemen errebindikatuko nuke, nik uste guk ere hitz potolak erabili behar ditugula segurtasuna emateko ere, ezta? Guk aukere segurtasuna eskaini behar dugu, ezin diegu segurtasuna itzi eurei, ezta? Autoritarismo berriei. Guk aukere gure proiektu segurtasuna, eman berotan, berez nik uste dela, seguruena delako, ba, gerrei, aurre, gerrak ekin ditzakeen modelo bakarra, ezta? Eta nik uste dut hor, bueno, nik ekosozialismo termino emango nioke, gainera ere, ba, sozialismoko tradizioak nire ustez izan delako, historikoki kapitalismoari oberen aurre egin nahi izan diona, ba, bueno, tradizio horrek berak ere, ba, limite biofizikoetara egokitu behar delako, ezta? Eta orduan, nire azkenengo aportazio dira izango zen, ba, bueno, nik uste dut, guk ere termino potoloak atera beretu gase, urte iluna hoetan beharko dugu zeo zer, ezta? Hortximuga emantzipatzaile bat, horra hobatzeko eta horatzeko, bueno, ba, garaiak ilunak izan arren, ba, beti, igual, etorkizun argiago bat eukidezakegula borrokatu eskero, ezta?